Hau Peru da, 7 urte ditu. Peruri jolas garaia ikaragarri gustatzen zaio. Bere gelako lagun gehienei futbolean aritzea gustatzen zaie. Peruk ordea nahiago izaten du eskola inguruko txoko txiki guztiak deskubritzea. Ea, aurrak, esaidazue. Zertan aritu zarete jolas garaian? Jolasean! Baina jolas asko dago. Zertara jolastu zarete? Futbolean! Eta zuk, Peru, zer egin duzu jolas garaian? Inurrientzako hiri bat. Oso ongi. ¡Wow! ¡Voilà! Ala, deneti dute inurriek hiri honetan. Gauza bakarra falta zaie. Futbol zelaia.